Juan León. Bai? Bueno, asingo gara, bai? Bueno, ukindogu tartetxo bat hor, ez? Baskaltzeko, elkarre zautzeko, horbe gauza asko normalian elkarre banatzen dira. Niri behintzat, ez? Galdera asko sortzen dira, eta uste hori hona dala galderekin urtetzia, ez? Urrengorako betzen joateko. Eta, ba, onja, mongotzago pixkat, jardunaldiaren azken atalari hasiera, bai? Eta, bueno, hasieran abeleko kaitu gaitu iraganean nundi gatozen da pixkatez, ba, ondo etorri da, ez, zenba gauza indien da kokatze hori, gero gaur eguneko esperientziak ezagutzeko aukera eta partekatzeko aukera izan dugu, eta oin amaituko dugu jardunaldia etorkizunera begira. Ukingo dugu mai inguru bat, hezkuntzaren etorkizuna, adimen artifizianen garaia. Non gaude, zer da, zer dator? Hezkuntzaren etorkizunean adimen artifizialak ba ze leku ukingo dau, horrek zer erronka ekarriko ditu, zer mudelek ere erronkak izango ditu hezkuntza orokorrean. Bueno, guzti horretarako mai inguru eder badaukagu eta dinamizatuko dauela edo moderatuko dauena Aitzol Astigarraga Pagoagak. Aitzol informatika ingenieritza ikasi zuen, Aitzolek EHU-n eta 2017an doktore titulua eskuratu zuen unibertsitate berean robotika eta adimen artifizialean. UEUren Goi Institutuko irakaskuntza masterreko zuzendaria da gaur egun eta UEUko informatikako saileko sailburua ere. Orduan, berari moten dotzat hitza eta berak aurkeztuko ditu mai inguru hau osatuko duten kideak. Oain bai, arratzaldeon danoi, Ireidek esan duen bezala, ba, mai inguru honekin eman nahi diogu itxiera gaurko saioari, eta leginduko geha, ba, pixkat, pintxo hueltan sortu den giro horri jarraipena ematen. Bai? Dun, bueno, guke galdera erantzunen dinamika bat planteatu dugu, baina bueno, eosin momentutan norbaitek ekarpenen bat egin nahiko balu, galderaren bat, bai, bukaera noski ukiko dugu tartea, baina bai, elkarrezketan bertan ere ez euki beldurrik parte hartzeko. Abelek goizean oso ondo egin du atzera begirako hori, azken 50 urteetako atzera begirako hori, eta pixkat, e-learningarekin batera, ba, hezkuntza eta teknologia nola aldatu den kontatu digu gaur egun arte, o ia gaur egun arte, bai? 2022ko azaroak 30ean ChatGPT agertu zen merkatuan eta bueno, horrek ekarrizun, iraultza esatea etzai gehiegi gustatzen, baina bai aldaketa bortitz bat, bai? 5 egunetan 1.000.000 bat erabiltzaile erregistratu zeuden, ChatGPT erabiltzen nahi zianak, eta 2 hilabetetan 100.000.000, bai, horrek ematen du pixkat teknologia horren erabileraren neurria. Bai? Orduz geroztik, adimen artifizial sortzaile hauek, ba, fokupean daude, eta ez da, egun bat pasatzen, ba, mediotan, bai, edo hizkuntza eredu berri bat, edo aplikazio berri bat, edo eztabaida bat, agertzen ez danik. Hau pixkat gurera ekartzen badugu, hezkuntzara ekartzen badugu, esan genezake, adimen artifiziala dagoeneko gure ikasgeletan badagola, bai? Baina beste teknologia batzukin gertatu duan bezala, ba, atzeko batetik sartu zen, inoketzun klasean aurkeztu eta isilik-isilik kokatu zen, ez da? Baina, klaro, hor dago, bai klase presentzialetan, bai virtualetan, eta ja, ezin dugu bestaldera begiratu. Irakasle bezala, nik neuk baintzat, irakasle bezala ikasleekin daukaten harreman hoietan, gerotak gehiagotan sumatzen dut, bai, elkarrekintza hortan, ba, bueno, ba, esku robotiko hori tartean sartzen dela, ezta? Eta, bueno, ba, garbi xamar ikusten dut, aurrera begira,
adimen artifizialari izango diogula iskin egin, eta nolabait ikusi beharko degula hori hezkuntza nola zen neurritan bai, txertatu. Egia da baita ere, eta berriz ere Abeli ingo diote referentzia, gai honekin gertatzei dela pixkat penduluarena. Bai? Momentu batzutan oso tekno baikor sentitzen naiz, eta esaten dut, bueno, ba, guazen tresna hauek ikasgelan implementatzea, guazen proba itea, ikustean nola zerk funtzionatzen duen, zerk ez, bueno, alako baikortasun batekin, eta hurrengoan bestaldea. Eta nola bai pixkat nostalgiaz ikusten ditut, ba, pasatako garaia haiek teknologia gutxiagokin, da klaseak, bai, ba, simpleagoak edo zianeko garai horiek, ezta? Eta bueno, ba hortxe, ba penduluaren mugimendu hortan erantzun gutxi, baina galdera desente, ia honek nola aldatuko duen gure irakasle ofizioa. Eta batez ere, ba, ez nuna ahaztu nahi, eta batez ere adimen artifizialen erabilera eta integrazio honek, bai, ba, ikasteko eta erakusteko prozesuetan nola eraingo duen, ezta? Nik erantzunik ez dauzkadanez, bai, galderak bai, baina erantzunik ez, bueno, mai inguru hau antolatu dugu, eta gaian adituak eta arituak ere badian hiru lagun ekarri ditugu, bai? Zuen eskuin aldetikan hasita, Beñate Erezuma, bigarren hezkuntzako irakaslea da, berritzegunen nagusiko aholkularia eta digitalizazioa eta adimen artifiziala bezalako gaietan aditua, bai? Eta beak egiten dituen lanetako asko, ba, bere suma webgunean eskuratu ditzakezu edo ikusi ditzakezu. Bere ondoan, Make Irigoien, bigarren hezkuntzako irakaslea hau ere, eta ba, orain mentore digitala ere bai. Humanitate digitalen arloan ezaguna da Make, bai, ziberfeminismoan eta antzeko gaietan trebatutakoa, eta honek ere badauka bloga eta bertatik zabaltzen ditu bere gogoetak eta lanak eta bar. Eta taldea izteko, Juanan Pereira, informatika fakultateko irakaslea eta ikerlaria honekin ikerketa taldean. Juananek ere badauka bere gunea, ikasten.io, eta bueno, interesa eukiezkeo, bat arteka oso gauza interesgarriak publikatzen ditu bertan. Bai? Beraz, mai inguruaren planteamentua hauxe da. Nik bauzkat galderak, edo zan beharko genuke hobeto promptak, bai? Prestatu ditut, eta behaiek galdera horien inguruan behaien iritzia emango dute, baina esandakoa. Zuek momenturen batean galderaren bat, komentarioren bat, baldin badaukazue, eskua jaso eta elkarrezketa nolabait zabalduko dugu. Lehenbiziko galdera, hala ere, adimen artifizialari heldu baino lehen, nahiko nuke pixkat gaia kokatzea. Izan ere, elefante hau, bai, gelan daukagun elefante hau etorri aurretik ere hezkuntzan izan dira aldaketa desente azkeneko urtetan. Eta nik, Make bigarren hezkuntzan, bai, eskarmentu desente daukazu, nahiko nuke lehenbizi alako zirriborro bat egitea eta kontatzea hezkuntza gaur egun nun dagon, bai, zeintzu dian bere ezaugarri nagusiak. Bueno, azteko eskarmila honiz, gonbidapenagatik, gozada da beti Moteu, eta urten bereziki, ez? Urtetik urtera elkar ikustea eta ze proposamen berritzaileak, ez? Entzuten ari garen gaur goizean zehar. Nik esaten nire Aitzoli, ez dakit erantzunik, galdera gehiago, seguraski, bai, botatzeko, ez? Eta gero, pues, pendiente duguna, denen arteko solasaldia eta luze joango da, ez? Orduan, alde horretatik, nire solasaldi hori joango da beti humanitate digitalen ikuspegitik, ez? Humanitate digitala pixka, hauniz labur bilduz da, bidegurutze horretan, humanitateak eta digitalea biltzen den horretan, behin norabide daude, bat da, hizkuntza eta gizarte zientzi nola laguntzen dien teknologiak, eta beste norantzkoan da, gizarte zientzi hori nola laguntzen dioten digitalari bere garapenean, bere analizian, beti ere, nire kasuan,
Emakume bezala, Euskal Herrian kokatuta, ezkidetzailea, beraz, feminismoen ekarpenak hezkuntzara ekarri nahian, mundu bidezkoago, demokratikoago, inklusibo baten alde, dauden sinergia eta lankide guztiak bildutzeko nahian. Orduan, nire sola salde hortik joango da. Nik uste dut beste abia puntua garantzitzua da, ja, abelek esan duen bezala, baldin bada joera bat polarizatze aldera ere, gure abia puntua ez da bai edo ez. Ez? Adimen artifiziala hemen dugu, hemen segituko du, eta guazen aztertzera zertan gauden, nora nahi dugun joan, eta erdian zer abaki hartu alditun eta nola. Pixka bat alde horretatik. Hezkuntza non dago? Bueno, labur bilduz ere, ze... momentu honetan, badugu adimen artifiziala aukeratu gabe geletan, adimen artifiziala, hezkuntzan egunerokoan da berdin sortzailea eta ez da hori adimen artifizial osoa, eta hori argituko digute argi eta garbi, ez? Baina gaur egun ikastetxeetan horrela ulertzen da, adimen artifiziala da ChatGPT. Eta da adimen artifizial sortzaile hori. Zer gertatu da horrekin? Ba, gatozela, pospandemia batetik. Pospandemia horretan, etorri dira gailuak, abelek edergia azaldu ez, etorri dira gailuak masiboki. Etorri da, Europatik etorri den agiriztatzeko eskaera bat, eta hor, egira da tekna pedagogikoa. Hor geundela, etorri da, adimen artifiziala, eta bide hori egin bagenuen akritikoki bere momentuan aipatu dira, ez, Google hartu, bueno. Eta hasi garenean pixka bat, esaten, geldi, pentsatu behar dugu zertan ari garen, orai agertzen zaigu hau, apurtu ditu normalean gelan martxan ditugun logika sekuentzia didaktikoak, ze oso disruptiboa da sortzailea, omnipresente bihurtu da, eta zer gertatzen da? Informazioa biltzeko, kudeatzeko, gauza sortzeko, eta nolabait, evidentzia horiek biltzeko katea apurtu zaigula. Eta irakaslei apurtu zaie, eta orduan ja, esaten du, zer egiten ari gara orain. Eta hor bada krisi handi bat, orain txabertan hezkuntza dago, krisi handi batean, ze ez dago bermatua guk orai arte esaten genuena, bale, kompetentzia garatzeko, informazioa kudeatu, ezagutza bihurtu, transferitu egoera batera, eta gero beste batzuetara. Bai, baina lehenbiziko sekuentzia hori, informazioa, ezagutza bihurtzeko, bagenituen bide horiek, hautsi dira. Eta horregatik gertatzen ari da, orai arte, digitalarekin, interes berezirik ez zuen, irakasle taldea unitz, hurbiltzen ari direla, ze gertatzen ari da. Hautsi delako puzka hori, ez? Azkenean, irakaslei interesatzen zaiguna da ezagutza eraikitze hori bermatzea eta oraintxe berian beste erantzun batzuk eman behar ditugu, ze bestela jaztu zentzurik eskatzea Celestinaren laburpena ekarri biharko. Ni saiatuko naiz adibide horiek ematen tikiak handiak joateko ulertzeko pixka bat non gauden eta gero seguru zuek ere izango dituzuela bertzein bertze, ez? Horretaz gain, adimen artifizial horrek nolabait dilema asko ditu eta kritika asko jasotzen ari da impacto haundia duelako ekologia mailan, kultural mailan, soziologikoki, baditolako alborapen asko. Eta hori da, beste bide bat agertzen ari dena. Orduan, orai arte soziokritikoki hasi baginen gero eta masa kritikoa gondio bat begirada jartzen digitalizazioan, orantxe gaude hor esan ez, eta adimen artifizialarekin zer. Ez da bai edo ez, ze komentatu du gorei Baskari tenori hortan ez, ematen du esaten duzula hori eta kontra zaudela. Ez dugu sartu behar baiezko horretan, da, bai, baino, a ber, ze ateratzen dugu mendi, ze galtzen dugu, eta osnarketa horretan adimen artifizialak eman digu beste aukera bat. Horrez gain badu kurrikulum berri bat, estrenatu berri duen kurrikuluna. Kurrikulum horrek adimen artifiziala esplizio leku gutxitan aipatzen du, eta bigarren hezkuntzan, eta ikasle guztiek, no, hola esplizituki, bi edo hirugarren mailan, eta teknologia eta digitalizazio hortan. Gainerakoan, alderdi etiko filosofiko hori bakarrik, batxilergoan eta filosofian. Osea, ez dago pentsatua hain iraultzaile izan daitekeen bidea, adimen artifizial honek aldatzen badu gure bizimodua, kurrikulum berriak ez du bildu nola landu hasieratik bukaerarte ikas herritar baten oinarrizko formazioan. Hor, bueno, esan daiteke, berandu gabiltzala, edo nik behin taberriz errepikatu, ez egitea, egitea da. Hori da, batzutan gauzak dira aukeratuak, naiz eta itxuran eman ez direla aukeratuak. Eta hori da, kritikoki beste hausnarketa bat.
beste munduko beste leku batzuetan egin da bide hori. Hori dela bi urte UNESCO katera zuen ikerketa bat, eta hor, aztertu zituen, zenbat herrialdetan gobernuek jarri zuten kurrikuluna, iaren kurrikuluna, lehen hezkuntzatik bigarren arte. Bazien dozena bat ez dira uniz, baina batzuk ja, lehenagotik ari dira horrekin bueltaka. Eta horien artean, adibidez daude, China, Qatar, Arabiar Emiratuak, Portugal, Alemania, Bulgaria bidean, horiek lehen hezkuntzatik bigarrena bukatu arte. Eta bigarren hezkuntza oinarrizkoa eta goi mailako bigarren hezkuntza horretan, ja zeuden India, Kuwait, Arabia Saudi, Jordania. Zan nahi dut, beti mikrora eta makrora, beti begiratzen modu lokal birzio horretan, informazio asko ematen digu zer gertatzen ari den kokatzeko testu inguru soziokritiko honetan. Lurralde hauetan gainera UNESCO kaztertzen zuen, eta esaten zuen, bale, erabilera instrumentaletik aratago, bada, beste begirada bat, ez? Non lantzen da kurrikulun antolatu hauetan etika edo begirada etika hori edo adimen artifizialaren impactoak. Eta hau ez da bakarrik sortzailea, eh? Adimen artifiziala orokorrean. Eta ematen zituen datuen arabera, hauetan 24%a inbertitzen da begirada horretan. Esan dut, adimen artifiziala batzuk ari dira bideratzen eta oso modu ideologizatu batean. Nolabait, mezua erakundetatik, UNESCO bezalako erakundetatik, esaten da, adimen artifiziala hemen da, garrantzitsua izango da lantzea, herritarren prestakuntzan balio erantzi bat izango da, gure bizitzarako erabili dezakegu gure onerako, baino joan behar da, erabilera instrumentaletik haratago. Eta horrek esan nahi du, begirada soziokritikori txertatu behar zaiola. Bueno, pixka bat hor nik ukatu nuko nengo den. Pixka bat baino gehiago nik usten dut oso ondo kokatu diguzula gaia, bai. Nik heldu nahi nioke hor aipatu dituzun kontuetako bati eta pixka bat jaisten edo lurrartzen alegindu ez da. Betiko hezkuntza, ba, nolabait esatearren, oinarritu da aleginean, bai? Alegina idazten ikasteko, alegina laburpenak egiteko, ekuazioak ebazteko, alegin hori, bai? Baina noski, zergatik aleginduko geha bainat zerbait egiten, hori makina batek zoragarri egiten badu, gure ordez? Bueno, zoragarri ez dakit. Historia da, pixka bat botako dugu batzera, ba, bi urte eta erdi edo lan, ez da? Bueno, 2020-ra joango gara. 2020-an OpenAI-k, ez ChatGPT, baina GPT-3, gutxi batzuek probatzeko aukera eman zuen, bai? Nik eskaera egin nuen probatzeko, baina ez zidaten, nor nahiz ni, ez da? Ez zidaten aukerarik eman probatzeko. 2021-ko azaren 23-an, ba, beta bat liberatu zuten, ba, probatzeko, ez da? Mundu guztiak probatzea egin. Eta horra sinintzen, probak eta egiten. Gauero, ba, 15-20 olerkitxo eskatzen dizkion. Eta handik hilabetera, ba, 2021-ko abenduaren 23-an, ba, olentzero etorri baino pixka bat lehenago, argitaratu nuen nire lehen eta azken liburua. Izango dena, hori aurreratzen dizuen. Orduan, olerki liburu bat argitaratu nuen. Ez dakit, olerki laritzen inguruan ez daukat ideari, pez? Hor dago, produktua hor dago. Olerki gintzaren inguruan aditua izango banitz, ba, olerkiak aukeratzeko eta eskaerak hobetu egiteko eta gaitasun handiagoa izango nuke. Goratzen dute idazle, bueno, nik errespetu asko didan idazle batek esan zidan, liburua oso naifa zela, da bai, ados nago, naif, oso naifa zen. Adimen artifizial batek sortu zuelako. Berritzegunen agusetik saiatu garena da, bueno, hiru bideo eskaini ditugu topagune virtualetan, batez ere alduntzeko jendea. Batez ere, lehenengo bideoa zegoen zentratuta zer zen adimen artifiziala, gaur egun zertan erabiltzen den, ez da, makek oso ondo esan duen bezala, adimen artifiziala hamarka, bueno, esango dugu lehen aldiz, 1956an aipatu zala, ez da, eremu bezala, eta hamarkadak daramatza gure artean,
Twitterren adibidez, niri Tesla autoak gustatzen bazaizkit, ba aurkeztuko didana da Twitterrek Teslaren aurkako erabiltzaileak zertarako ni ekarrekintza bat egoteko ta ni sutzeko ta ez dakiz zer, ezta? Osea, adimen artifiziala gure artean dago jada duela askotatik. Eta esan nahi dudana da, ezagutu egin behar dugu. Bigarren bideoan esaten nuena zan teknologiaren atzean dagoena, azkenean matematika da, probabilitate asko dago, estadistika asko dago. Eta jendeak hori ikusten duenean, nola sortzen den esaldi bat adibidez, ba, gauza askotaz jabetzen da. Adimen artifizial sortzaile hori zerekin elikatu den bere buruari galdetzen dionean, esan du, claro, Kaliforniatik ikuspegi horrekin osatutako datuekin osatu da eredu hori. Eta horrek ere bere begirada eta alborapenak ditu, ezta? Eta hirugarren bideoan planteatzen genuen hezkuntzan bere beregi ze eragin izan dezaken guzti honek. Nik ere erantzun baino gehiago zalantza eta galdera pilo bat ditut. Baina ziur nagoena da prozesuan egongo dela gakoa. Hau da, irakasle bezala prozesuan ipini beharko dugula begirada gerota gehiago. Ez azken evidentzia horretan, baizik eta prozesuan zehar jasotzen ari garen eta feedbacka eskaintzen ari garen prozesu horretan. Orduan, maitzumaista eta irakaslearen, batez ere, irakasle askorentzako gauza ohiko bat izango da, baina beste askorentzako ez? Beste askorentzako ez? Uste dut, garrantzitsua izango dela online eta offline momentuak desberdintzea. Online egongo gara, baina offline ere oso garrantzitsua izango da. Azterketa kompetentzialak izan beharko ditugu. Nik prozesuan ikusten dute hori bidea. Ez dakite erantzun badizu, baina badinote galdera gehiago ditu dela erantzuna baina. Oso ondo. Bueno, erantzunan bidean ikusten dut ondo markatu dezula, eta pixkate lehenbiziko erronda iztearen, joanan zuk unibertsitatean irakasten duzu, informatika fakultatean, zure talaiatik, bai, unibertsitateko irakasle bezala, esango zenuke adimen artifizialak ikasteko eta irakasteko prozesua hobetzen lagundu dezakela? Eta bai eskoan nola? A ber, nik esan behar dut, hasieran nik ez nuen sinisten. Esaten nuen, ba, informatikaia naiz, askotan entzun dut, etorriko da, ez dakiz ze, izata, ba, leche, ez dakiz, ba. Ez nuen sinisten bat, esan behar, ba, ChatGPT, baina mierda, a ber, sartuko naiz. Azaben, 2002ko, azaben, 2010ean, nire amaren urte betetzea. Sartu nintzen, eta hasi nintzen galdetzen, eta poliki-poliki, nire begiak zeuden, poliki-poliki, gero eta ideki hau. Ze da hau, osea, nik ulertzen dut bere atzetik ze dagoen. Dago algoritmo matematiko bat, probabilitateak erabiltzen ditu, eta horren arabera ematen dizu urrengo hitza, zein dan urrengo hitza, eta ho. Baina ezke ez du ematen. Osea, ezke, galdetzen diozu edo zein gauza, eta erantzuten dizu pertsona bat izango balitz bezala. Zatezu, a ber. Gehiago galdetuko jo, sakonduko dut. Sakontzen duzu, gero eta gehiago, eta erantzuten duzu. Eta hori hasieran, GPT 3.5-ekin. GPT 4-ekin da pasada bat. Osa, niretzako, zan, ostras, a ber. Eta, bueno, hasieran, lehenu inglesez, galdetzen jo, gero gaztelaniaz, ondo, eta orain dela gutxi, hasi ginen ja euskeraz, galdetzen, ez ChatGPT-i, gero komentatuko. Baina, ostras, eskerantzuten du dena. Osa, niretzako nik beti eskatu izan dut, irakasle laguntzaile bat nahi dut. Bai? Beti, unibertsitatean, ez? Nahi dut, joder, nire galderak, nire zalantzak, galdetu nahi izkioton, norbaiti. Eta, esaten zean, bai, joder. Orain badugu irakasle laguntzaile bat. 24 ordu hor, gure zain. Guk nahi duguna erantzuteko, guk nahi dugun puntuan laguntzeko, bidaltzen diozu edo zen testu, erantzuten dizu, zuzentzen dizu. Nik, ja, horrela planteatzen ditut nire
gaiak, ez? Hartzen dut, bueno, gaur hitz egingo dut honen inguruan, a ber, ChatGPT edo Claude edo Google Gemini edo dena lakoa gainazke ditugu batzuk, ez da bat. Ditut lau edo bost laguntzaile hemen ere ondoan. A ber, honen inguruan hitz egin nahi dut. Lagundu jazu hasierako sarrera egiten. Ba, más o menos, ondo, hau ez zait asko gustatu, mesez, hau zuzendu, zuzentzen du. Bale, orain, ariketak planteatu nahi ditut, honen inguruan. Ariketak. Bale, zeri buruz, ba, honen inguruan, bla, bla, sakondu nahiko nuke hemen gehiago. Eta joaten da, idazten. Idazten. Ta, gau, ni gaina suerte dauka, ematen dut inglesez, gaztelaniaz eta euskeraz. Inglesez egaz, ematen dudanean, puat, de lujo. De lujo. Osea, batzutan ez da ikutu bez. Esaten duena. Beste batzutan, bai, cuidao, ze batzutan aluzinatzen du baita ere. Orduan, kontu zibili behar gara. Orduan, niretzako, eta gero, jo, askotan, nahi nun, errubrika bat nahi dut prestatu. Jo, errubrika bat prestatzea zerotik. Jo, irizpideak idatzi behar ditut. Uf, ke pereza. Bai. Eta batean esatuzu, kitzkito. Zango jo, Toni. Esaten diozu, eta ematen dizu, igual ez dago perfecto. Baina, joe, astea hortik, edo astea utxetik, bai? Osorda, niretzako izan da, irautza, benetan, eh? Osean, nago, keskatuta baita, eh? Osean, dut, ostia, ezke nire beti edozen gauza egiteko, hain, ikusten dut nire burua, lehenengo, xe, zuk ze uste duzu, hemen, bai? Eta ordan, mendekotasuna sortzen du. Mendekotasuna sortzen du, pasada bat. Izatea hor laguntzaile bat zuen ondoan, egunero. Eta gara, zer esanik ez ikasleentzako. Osea, ikasi nahi baduzu, benetan ikasi nahi baduzu, LLM-ak dira zoragarria. Osea, LLM-ak esaten dudanean, Large Language Model, eredu, hizkuntzako eredu ondia, bai, ChatGPT bezalakoa. Baina asko daude, ez da ChatGPT bakarrik. LLM horiek dira ikasleentzako ere, zu pentsa, ni ikasle gisa. Nahi dut zerbaitetan ikasi, ez bakarrik informatika edo software ingenietza nik ematen duena, haizik eta hizkuntzak. Galdetu aldiot edo zen gauza nire mailara egokitzen da. Ez badut ezer zerbait ulertzen, erantzuten dit. Gainea, erabili ezaket alderantziz, zan aldiot. Haizu, ni gustatuko ditzake zu izatea hoteleko pertsonador lanean ari zara eta ni naiz bizitaria, ez? Bezeroa, eta galdetu behar diazuzuk neri, a ber, zenbat egun egongo naizen, zenbat gaztatuko dudan, zenbat ze pertsonekin etorri naizen, eta behar galdetzen din neri, eta nik saiatzen daiz erantzuten, ba, euskera, zeo gaztelania, zeo ikasten ari naizen hizkuntza horretan, ez? Osea, rol joko bat egin dezakegu, baita bebek. Joan, ikasi nahi baldin baduzu? Pfff, pues flipantea. Eta are gehiago esango dut. Oain gaude 2024an, pasadia bi urte, eta dia super onak. Ba, 2028an, zer gertatuko da? Zer gertatuko da? Ezke dia, ez? Alde negatiboak ere baude, noski? Ez baduzu ikasi nahi, zer egingo ikasleak. Ho, jau, jau. Artuko dut hau, idatziko dut irakasleak eskatu diana, gaina, ez dira tontoak, ikasleak, behitxu. Gaina esango dio telemeari akatsak sartzeko. Zeka, ez badu akatsak sartzen? Bapatean, naiz munduko nena, ez. Ez dira tontoak. Bai, aurreo baten irakurtzen nun gai honi buruzko enegarren artikuluan, eta aditu, naiz gogoratzen bere izena, baina bere konklusioa esan tresna hauek oso baliagarriak diala, baldin eta abia puntu ona balima daukazu. Bai? Eta oso arriskutsuak diala ikaste prozesua ordezkatzea balin badatoz. Bai? Nik uste dut hori ja zuen lehenbiziko erronda honetan nahiko garbi gelditu dela. Eta claro, honen inguruko kezka da makeia laguntzen diguzun, ba, claro, era hontako teknologiak txertatzeak bai modu masibo baten, ikasgeletan ze ondorio, ze aldaketa ekar ditzake, ez bere alakoak, baizik eta pixkat luzera begira, ez da? Ba, gaur egun tazkagun ikas prozesuetan.
Bai, Juanarek eta Binatek hasi dute, alde batetik irakasle gisa bidea aldatu behar dugu. Eta Binatek ere esan du, ez? Evidentzia biltze horretan eta evidentziak erakutsiko dute ze prozesu kognitibo egin duten ikasleek ja benetan egin duten informazio ezagutza garatze bide hori egin beharko da, desentxufatuan gehiago, egin beharko da aurrez aurre gehiago, etxerako lana unintzek ez dute zentzurik izango, edo erabili beharko ditugu tresna ez ofizial hauek, ze hori da beste gauza bat, ikasleak hor daude, gero eta gehiago daude, guk ezin ditugu gonbidatu horra joaten etikoki, legalki ez ditugolako, guk ofiziala den gune babesturik ez dugu ikaslekin hori lantzeko, eta hori aldi berean martxan ari da. Hori da beste kontrasan handi bat, ez? Eta orduan, aldatu beharko dugu bidean, eta nik uste du klabe handi bat izango dela, ja ezin ditugu eskatu erreproduktiboak diren gauzak, baizik eta produktiboa direnak, osea, produzitu beharko dituztenak, eta ez dutenan balio, eskatu ChatGPT-ri egintzazu relatu hau, ja norbaitek egin duena edo, hor aldatu beharko dugu bereziki hortik, ez? Azkenean zer egin beharko dugu, adimen artifizialaren inguruan, bainetek esan duena, pentsatu, ikertu, zer da hor azpian dagoen logika, desmitifikatu, ze, claro, adin batekin, badu gaitasun hori kontraste egiteko, zer ematen didan, eta ze logikatik eman didan hori, gure ikaslek ez dute hori, eta hor batzuk aipatzen dute, ez, ia animismo horretan ere erori daitezkela, gaitezkela, eta horrek badituen ondorioekin, ez? Horretzen ez bien olako foro batean, batek esaten zuen, tesi egiten nahi zen, ez duzu ezin ditziko. Baina, zuk esan zuen, nik uste dut, hor dagoela norbein erikin zolasean. Olako prozesu bakarti batean, eta bueno, horrek baditu bere alde honak, eta gero, irekitzen badun panorama ere, bere alde arriskutsuak jendarte bezala. Ez? Nun gaude, eta nora goaz. Orduan, adin batekin, edo adin gaberik, gaberik esan dut, gure ikasleekin, bide hori egiten badugu, aztertu, pentsatu, zalantzan jarri, kritikatu, erakutsi barneko logikak, igual prozesuak ere izango du beste balio erantzi bat. Eta inkluso hor ikaslek egiten duten bidearen gainean, egin daiteke beste bide pedagogiko bat, ez? Azken, hori dela gutxi esaten zuen batek, isa sare sozialean eta esaten zuen ez, bere ikasleak zituela esaten zien lehen hezkuntzakoak. Egin marrazki bat, eta hori eskatu, adimen artifizialari, tenek esaten ez adimen artifizialari zen eskatzeko, bueno, bazuten copilot privat, babestu privatu bat. Bueno, hor ja sartzen gara, nork badu gaur egun hezkuntzan olako zerbait. Ez da kasualidadeare, lehen esaten nuena, hori baduenak, badu beste marko ideologiko bat, hezkuntza ulertzeko beste modu bat, eta beste baliabide batzuk, hori alde batetik, ez? Eta esaten zuen, lana zein zen, zuk marraztu zenuena, eta gero, berak ematen zizuna, alderatu. Ja zen neurritan, betetzen zen, eta bestela, beste galdera batzuk egin. Eta hor sartzen da, adibidez, honek baduen balio handi bat da. Sormenari eman dio beste dimentsio bat. Sormena lehen zen, burua magenituen ideak momentu batean ateratzea, ez, divergentzia, konvergentzia. Horai badugu hor erdian beste bat, bere parte hartu dezakena, eta bere balio izan dezakena. Eta guk sormena ere erabili dezakegu berari galdera aproposak, gero eta aproposagoak egiten ikasteko. Hori da beste bide posible bat, ez? Eta gero, jolenek esan, nahi baduzu ikasi, hori, ez? Eta hori da klabe garantzitsu bat. Orduan, ikerketa batzuk hasi dira agertzen, gero eta gehiago, ez? Eta datuak, bueno, ikerketa bat izabe segun gero kontestu bat hori, baina beti ematen dituzte piste interesgarriak, ez? Hori dira gutxi begiratuen bat, Pakistan egin zutela, bosteun ikaslerekin, eta ChatGPT-ren inguruko erabilera aztertzen zuten, ez? Eta ondori bezala esaten zuten, estres egoeretan bizizinen ikaslek egiten zuten ChatGPT-ren erabila maizago, ez? Erabiltzen zuten. Gara, hortik ateratzen ziren emaitzak, ez ziren, balio haundikoak. Eta estresa, ez zuen esaten zergatik zeuden estresatuak ere. Orduan nik esaten duen, estresa izan daiteke, lankarga edo epe laburra direlako, edo, bueno, berandu zabiltzalako, ez? Nire ikaslengan pentsatzen. Orduan esaten zuen, hori alde batetik, gero, nolabait, prozesu hori ikasteari balio gehiagirik ematen ez ziotenek, pues horiek ere erabiltzen dut duen maizago. Eta hor bazen, azaleko ikasketaren aldeko prozedura bat. Berriz ere, tresna hor dago, baina da, nola erabiltzen dugu, ze balore ditugun inguruan, eta ze erabilera egiten dugun. Orduan, horrek ere markatuko du, ez? Eta baita ere esaten zuen, haunitz erabiltzen zutenen artean, horiek baldin bazuten kalidadea bilatzea helburu, hor emaitzak hobeak zirela. Orduan, komentatu duzuna, ez? Zerotik hasi beharrean, edo nik egin dudana kontrastatzen badut, ez esaten zuen, bueno, bilatzen dutena kalidadea
maila, lehenengo maila batean esaten zuen. Horrekin esaten zuten lortzen zutela nolabait bikaintasuna, fidagarritasuna, kontraste eginda ChatGPT-rekin. Baziren bertze batzuen aizutela pauso bat gehiago eman eta zerbait eta esaten zuen. Hoiek gainera gero eskatzen zioten gramatika, estiloa hobetzea. Ta horrekin esaten zuten hobetzen zutela. Baina gero baziren bertze batzuk ere bilatzen zutenak oraindik ere gehiago. Esan nahi dut. Hor badago faktor humano, egiten duguna, ez? Eta hor daude baloreak. Eta hor daude berriz ere autorregulazioa, berriz ere berez erabilera instrumentaletik haratago doan mundu bat. Eta horregatik esaten duen hasieran, hori guztia lantzen bada modu isolatuan, ez gara iritsiko horretara. Egingo dugu instrumentala eta instrumentala badakigu zerri begira dagoen. Lan merkatu batera, kapitalista den mundu batera, eta bar, eta bar, eta bar. Esan nahi dut. Eta hori da gertatzen ari dira, beste ikerketa batek, eta hori da pixka bat utziko dut, aipatzen zituen nolabait adimena artifiziala hezkuntza orantxe eta ze arrisku edo nahi gabeko ondorio batzuk. Eta hori aipatzen zuen adibidez, tresna asko ez da bai darrak zirela etikoki, ze dilema etiko pilo eta moralak agertzen dira hor, deshumanizazioaren joera hori ere bai, ez? Nolabait etzela kontuan hartzen al, hortik jota buru belarri alderdi sozioemozionala, eta badakigu ikasten dugula elkarrekin, eta naiz eta laguntzaile bat izan, eta hori ere ondo dago, galduko zela igual beste oreka hori. Nolabait, batzutan ere esaten zuen, personalizazioa ongi dago, nire neurriko zerbait, baino gero jartzen zuen, baino Silicon Valley ere horren aldekoa da. Zan nahi dut, segun ze oreka bilatzen duzun, edo alde batera edo bestera egiten duzu, ez? Aipatzen zuen hizkuntzen arteko arrakala, izugarria dela, hor hizkuntza hegemonikoek badute inoiz baino indar gehiago, eta horrek ere ondorio larriak ekarriko dizkigu, ez baditugu estrategia batzuk egiten. Eta nolabait, atzo justu Amaiarra Joanen liburuaren aurkezpenean egonta berak esaten zuen, iritsi gaitezke makina-makina ekuazio batera, ez? Eta esaten zuen Amaia, karo. Zure ekarpena pasatzen duzu makina batetik, guk irakasleok hartzen dugu, eta gero makinari eskatzen dugu balotzeko ikasen, azkenean nor ari da hemen, osea, eta esaten nire maia, pues, bueno, hausnarketa horiek egin behar ditugu egiten kontestualitzatzeko eta ateratzeko honi baduen zuku, balizko zuku hori, ez? Bueno, pixka bat, aipatzeko ere, nora iritsi gaitezke? Iritsi gaitezke, pues, adibidez, dola gutxi ateratzen enpantaria dozen ikerketa bat estatu mailan horrek, eta amalau, amazazpiko ikasleen arteko erabilera, ez? Ikasleak hor daude, familiak hor daude, ez gaudena gara irakasleak, datuak ikusita. Eta deigarria izan zen datu bat izan zen, pribatua eta kontzertatua hor dago publiko baina unitzez gehiago. Bueno, pos hor gaude. Oso ondo. Aleginduko norabidez aldatzen, pixka bat eztabaida eta gustoko litzaidake orain, Moodle jardunaldia danez, Moodle ingurura ekartzea eztabaida, eta Juanan, zuk ikerlaria zea, irakaslea izateaz aparte, adimen artibizialean ikerlaria zea, eta kontatu pixka bat zertan zabiltzaten ikerketa lanean, eta nola zuek ikertzen duzuen horrek eragin dezaken Moodle bezalako komunitate baten eta etorkizuneko online irakaskuntzan oro har. Saltza gehiagetan sartu da. Batez, hau ikusi nuenean, LLM-ak zer egin zezakeen ikusi nuenean. Barkatu, pixkatxo bat, bai, bai, bai. Barkatu. Ba, zirintzen mugitzen eta Kataluniako beste irakasle batekin, ez da, Marc Alier da, ez da, ezagutzen duzuen, Moodle-en oso sartuta, baita ere, deitu zian eta esan zian, haizu, zergatik ez du egiten gauza bat. Irakasle asko dituzte kurtsoak online, eta grabatzen dituzte bideoak, bideoiaik gero gordetzen dituzte Moodle-en, zuk ikusteko, eta abar, eta abar. Egongo litzateke super ondo, ikasle batek, esango balu, LLM baten bidez, ChatGPT edo dena lakoa, esango balu, haizu, egon naiz klasean, egon naiz etxean, eta nahiko nuke jakin irakasleak ze esan zuen klasea zen ekonomiari buruz. Ba, inflazioari buruz. Inflazioa lana gaia gandu dugu, eta gustatuko litzateke jakitea ze esan duen, eta jo, ja izango litzateke xapo, ematen badit erantzuna ChatGPT bezalako zerbait, justo
baina bideo horietan oinarrituta ez munduan dagoen informazioan oinarrituta, esteka batekin, alegia esan ez, zure irakasleak bideo honetan esan zuen ez dakize inflazioari buruz, eta hau da esteka, klikatzen baduzu, joango zara, egun bideo daude, joango zara, hogeita hamaseigarren bideora, segundu horreta eta hor ikusiko zu azten dela, hitz egiten horren inguruan. Osa, hori egin daiteke. Eta hori egin daiteke. Hori egiten egon gara azken hilabete hauetan, eta lortu dugu, azkenean da, guk erabiltzen ditugu ChatGPT eta horrelakoak erabiltzaile arrunt gisa, interfaz grafiko batekin. Baina, programatzaileen dako, eskaintzen dute baita ere, eskaintzen dituzte funtzioak. Orduan, baldin badakizu programatzen apur bat, eta bestela galdetzen diozu ChatGPT eta laguntzen dizu. Orduan, posible da programatzea zuk nahi duzuna egiteko. Alegia, izan daiteke, haizu, pasatuko izkizut, bueno, bideoekin egiten dugu prozeso bat, ateatzen dugu, transkripzioak ateatzen ditugu, subtitulekin, gero banatzen, zatitu egiten dugu, gero sartzen dugu datu base berezi batean, LLM batek ulertitzen, zati hori guztiek, eta galdetzen diogu zerbait, eta modu semantikoan, haizu ze esan zuen ez dakizeri buruz, zure hizkuntza arruntean. Eta aztertzen ditu satiriko berena, zure erantzunari erantzun baten ateko, uste dut hau eta hau eta hau, satiak daude bakoitza bere mundutik dator, ez? Orduan, azkenengo pausua da sati horiek guztiak hartu, eta ChatGPT-ri esan, behitu hauek, satitxo hauek guztiak, bideo hauekin guztiekin, edo dokumentu hauek guztiekin erfentzekin, erantzuten dute ikasleak nahi duenari. Eta atera ditut, ikastarotik. Orduan hartu horiek guztiak bidali ChatGPT-ri eta esan idatzi zerbait zentzuzkoan ekin guztiarekin eta erreferentzia jarri azpian eta erreferentziak izan behar dira dokumentuak edo bideoak baldin badira segundu zehatzera. Eta orduan azten da, esan zuen hau eta hau, hemen, eta hemen hau eta hemen daukazu esteka PDF-era edo bideora eta klikatzen baduzu ikusiko zu benetan hori izaten duela. Orduan hori da adibide bat, ez? Eta Moodle-en integratzen dugu zuzenean, eta interfazea da ChatGPT-rena. Ez du, hori oso nena da, ze ChatGPT-ren interfazea super erraza da. Denok ezagutu dugu, ez dugu inolako ikastabeik jaso. Orduan ikasleek, bere ala hartzen dute. Eta hor dago koska, ez? LLM-ak erabiliko ditugu, etorkizunean, irakaskuntzan, ikaskuntzan, baina jakingo dute zure edukiaren inguruan oso espezializatuak izango dira. Bai? Ez da zerbait orokorra baizik eta oso espezializatua. Eta ez bakarrik zure hizkuntzan edo zure kurtsua baizik eta arloetan naiz super ona software ingenieritzan edo medikuntzan edo historian edo, eta izango dituzu asko, ez horrelakoa. Eta galdetu halko diozu, zuzenean, ez duzu bilatu behar ezer Moodle-en, zuzenean chat bidez, edo, bueno, azkero galdera da, etorkizuna, baude beste modu batzu, horren inguruan hitz egingo dugu. Lehen aipatu duzun ideia hori, ezta, irakasle personala edukitzearen ideia hori. Hala ere, ba, irakasle personal hoien atzean eta LLM hauen atzean badago kezka. Kezka baino gehiago, frogatuta dago eta ondo erakutsita dago ez diala neutroak, bai? Bueno, inor ez da neutroa, baina sistema hauek dauzkate alborapen jakinak, batzuk akaso ekidin daitezkenak, eta beste batzuk igual ez dianak hain errexak, eta horrek sortzen du kezka, ez da? Eta nik jakin nahiko nuke, bueno, olako sistemak eraikitzen dituzten enpresek eta erakundeek ia neurririk hartzen duten ba, alborapen hauek ekiditeko edo amplifikatu ez daitezen, ze batzuetan bai, gertatzen da erabiltzailearen elkarrekintzakin alborapen horiek inkluso amplifikatu egiten diala, ez da? Orduan, hau bada gai potoloa, alborapena bere hortan, bai, kultura alborapena, generoa, bueno, hizkuntza, sozioekonomikoa, nola ikusten duzu, Beinat?
Bueno, gogoratzen dozue Dali bi? Gogoratzen dozue? Dali bi? Gogoratzen dozue, ah, klasikoa, esaten, eskatzen bazenion ba erizain baten irudia, eskatzen bazenion doktore edo mediku baten irudia, zer eskatzen zizun? Bai, gogoratzen dugu, ezta? Erizainak denak emakumezkoak, gainera txuriak denak, eta medikuak txuriak ere bai, eta gizonezkoak. Hori duela bi urte. Gaur egun galdera hori eginda, erantzunak ez dira berdinak. Orduan, nire esperientziatik, eredu horiek saiatu dira, alborapen horiek saiesten. Saiatu. Ba, karo, ez da erraza. Nire ustez ez da erraza. Zerratik, ja, zabiltza, joaneneko beto, nik baino beto esango du, baina hor, fine-tuning eta ereduen gainean fine-tuning egiten, eta ikutzen parametro batzuk, bueno, adibidez, uste dute, nahiko ezaguna izan dela, duela aste batzuk, adibidez, adimen artifizialei eskatu, uste dute, Googleen nazela, ez da? Ideogrami, eskatu, bigarren mundu gerrako alemaniar soldadu baten irudi bat, eta ez dakit, Ameriketako indio baten, indigena baten, bueno, rasoak eta zituen irudiak ipini, edo Asiako pertsona baten. Esan nahi dut, hor, fine-tuning badago, baukazu eredu bat, edaten duena, edaten duen datutatik, eta gero, badaude hor, ingenieri batzuk edo, informatikari batzuk, matematikari batzuk, parametro batzuk ikutzen, fintzeko. Da, fintze horretan ikusten da, saiakera bat badagoela, eredu batzuetan, baina uste dute ez dala erraza. Orduan, duela bi urte, alborapenak ba, ikusten ziren, oso nabarmenak ziren, gaur egun uste dut, enpresa hauek jabetu direla alborapenak itzelak daudela, eta ari direla. Beti bezala, adibidez, uste dut aste honetan izan dela, ezta? OpenAI-k aurkeztu duela ChatGPT, baina Japoniakoa. Japoniako, ba, bueno, kulturari ba, egokitua, ezta? Uste dut, herrialde bakoitzak edo eskatuko duela bere eredu pertsonalizatua, eta badinogu, ezta? OpenAI-ren atzean, ba, OpenAI enpresa bada, datuak ez dira irekiak, eta pixka bat nahi dut bebai komentatu, ezta? Eta goraipatu hemen itzentroan eta egiten ari diren, ezta? Adibidez, datuekin hartu dute llama bi eredua, entrenatu dute bestelako eredu bat bertoko euskarazko datuekin, latxa izeneko eredu bat, orain duela astetapiku agertu da bueno, llama hiru eredua, horren gainean ere suposatzen dut itzentroak lan egingo duela, eta izango dugula kriston GPT lau baino eredu hobe bat euskaraz. Esan nahi dut, da horrek ere izango ditu bere alborapenak, baina guk ere, edo bertotik ere, alborapen horiei ere, kode irekia izango denez, ba, bueno, bere bidea emateko aukera izango dugula. Bai, oso ondo, hor zabaldu duzu ja urrengo galderarako bidea ere, ez da? Ba, aipatu dituzu sistema irekiak, sistema itxiak, bai? Bueno, Juanan, esplikatuko zeniguke, bai, software ireki gatoz, bai, software, bueno, Moodle jardunaldia izan eta Moodle komunitatea izan da, bakigu zer dan software librea, horren aldeko jarrera garbila ukagu, baina ez dakit hori adimen artifizialean eta LLM-etan zuzenean aplikatu daiteken edo ereduak pixka bat diferenteak dira, bai? Zer da hizkuntza eredu ireki bat, ze esan nahi du horrek? Bueno, barkatu. Lehenengo behar dugu, ez? Jesus, behar ditugun edo ez, ez? Modelo irekiak. Ez dakite jarraitu duzuen, bo, Twitterren hitz egin genuen, gaur gertatzen da zerbait oso bitxia, ez, egoera bitxi bat. Badago LLM bat oso ondo dakiena euskeraz hitz egiten. Euskeraz. Bai? Klot. Klot da estatu batuetako LLM bat. OpenAI sortu zenean handik irten ziren ingenierari batzuk, eta sortu zuten Klot. Anthropic Klot deitzen da. Eta, bueno, misian behin, probatzen egon gara, ze daukago aukera sartzeko unibertsitate gisa, betatesterrak izateko. Klot da privatiboa. Eta gaina, Europa mailan, ezin da printzipioz erabili
ChatGPT erabiltzen den bezala. Osea, ChatGPT zuk daukazu interfaz grafiko bat, sartzen zara, eta erabili dezakezu. Claude ez Europa mailan soilik edo baldin bazak unibertsitate bat, edo baldin bazak garatzaia. Garatzaia baldin bazak, baita ere hemen ere erabili ditzakezu. Horrelako funtzioak. Ba, gauza da, aurreko egunean galdetu nion zerbait euskeraz, esan nion, ba, zu beti egiten dut proba hori, euskeraz nola aldatzen zara. Bueno, nahiko ondo, baina baindik ikasten ari naiz. Ba, bai, ikasten ari zara, eta nola ikasi duzu? Ze oso ondo hitz egiten zu, ba, posten naiz hori entzutea, autodidakta naiz, bla, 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 hasi zan, idazten, euskera oso modu egokian, doktorean, batzutan ni baino hobeto, idazten zuen, eta zan, ostras, eta hau, osea, gauza bitxia da, ez, Cloud, software privatiboa, euskeraz hobekien dakiena, onena, euskaraz hitz egiten, hori Euskal Herrian ezin da erabili. Ezin da erabili. Programatzailea baldin bazara, bai. Unibertsitatea baldin bazara, bai. Baina, ez dela ez. Horra zen, joe, orain bai ulertzen da, ez? Zertarako edo zergatik behar ditugun modelo irekiak. Batez ere horrelako rietan, ez? Zer ez dela, paradoxa horiek gerta daitezke eta gertatuko dira. Horda, nire ustez, ezinbestekoa da, gobernua edo dena delakoa dirua sartzea, hitz zentroan, aipatu zuena, edo zin lekutan, baina beharko genituzke gure modeloak, euskeraz hitz egiten dutena, eta gure gaietan ba, adituak. Eta behintzat guk izatea kontrola. Igual oso txarra dira, baina behintzat gure kontrolpean daude. Ez? Ezke bestela, gertatuko momentu, oraintxe bertan gertatzen dena, ez? Atzean geratu gara, edo beste batzuen menpe. Eta gaina ezin dugu ez da erabili ere, ez baga dude egoera horietan, ez? Orduan, ez dakite, oso egoera larrian bizi gara ez bagara mugitzen zentzu horretan. Garrantzitsua da. Bai, hor badaude bi eredu, ez da? Esaten da, badagoela, hola esaten zaio, Islandiako eredua, Islandia, bueno, ba, gurea bezalako hiztun komunitate txikia da, baina behaiek hizkuntza teknologietan eta oso apustu garbila egin dute teknologia erostera. Eta orduan, ChatGPT-ekin, OpenAI-ekin egin zuten tratua eta Islandiera txertatzeko. Hasiera-hasieratikan bertan, da orduan, erabili ezakete, Islandieraz ChatGPT, beste hizkuntza asko baino hobeto. Eta gero dago bestaldetikan haien bizilagundian Finlandiako eredua. Finlandiako eredua da justu kontrakoa, bai? Pasoduar librean oinarrituta, LLM libreak eta bueno, Finlandiak egin du bide bat hizkuntza teknologietan tresna libreetan, ezta? Nik ez daukat garbi, bai? Eredu bat edo beste, bai? Bigarrenaren alde bai, egingo nuke, baina lehenbizikoa begibistatik galdu gabe, ba, batzutan, bai, soluziorik onenak edo aurrera pausuak beste hortatik ere etortzen dialako, baina bai kezka gurea bezalako kultura eta hizkuntza txikiek ze leku izan dezaketen, ezta? Enpresa haundien leia hortan. Uste dute, Elhuyarren izan zala, ondal duela bi aste izan daiteke. Hitzaldi batean, galdetzen ziotela, uste dut, ChatGPT-ri zala, Frankok Euskararen alde zer egin zuen, ez da? Eta lau aukera ematen zizkion, da, ba, uste dute, erantzuna izan zala, sutxuki defendatu zuela, eta ez da gizera, da. Zain dut, nundik edan du, aluzinatzen ari da, ez da? Orduan, guztiz ados hemen esandakoarekin, guk gure ereduak behar ditugu, da duela urte batzuk, esaten genuen bezala, datuetan dago boterea, eta, ba behitu, gauza kuriosoa da, ezta? Meta enpresa, Instagram eta Facebooken atzean dagoen enpresa, horrek eman du ala moduzko, ba, kode eredu bat, ez da, kode irekiko
eredu bat. Eta horren gainean, ariko gara sortzen, hemen Euskal Herrian, beste eredu bat gureagoa dena. Ez zaigu geratzen besterik. Kuriosoa da, Facebook ibili da eta Instagram hainbeste datu rekopilatzen, gure datuak, gure irudia, gure tekstuak, eta orain, historiarako geratuko daen mugimendu batean, horiek danak, kode irekien eskaintzen ditu eredu baten. Gurea zein izango den, ez dakit, bietatik ere edan beharko dugu, baina adibidez, pasan astean agertu den jama iru bezalako olatuak surfeatzen ikasi beharko dugu, eta dirua hor sartu beharko da. Vale. Ni esartuko dut beste lerro bat, ez? Bueno, alde batetik hizkuntzaren garbi dago, ez? Horritzen nahi humanitate digitalak gradundoka egitarakan hori izan zenetako ere opari bat, ez ikaterekin batera. Agertu zen, ze garrantzitsua den hizkuntza minorizatuen biziberritza edo iraute bide horretan eremu digitala. Hori izan zen, lehenbiziko astean agertu zen behar bat, ez? Ta adituek, zer esaten zuten, eriotza digitala saiestu behar zela, prestigio galera, alde batetik, kompetentzia galera. Behar zirela gauzak euskeraz edo hizkuntza horretan zeudenak, baina etzela horrekin nahikoa, behar zela komunitate aktibo bat gauzak sortzen. Eta hori ezinbestekoa da, ze batzutan, eta oraia sartuko du beste lerro bat, ez teknikoa, ze ni teknikoak izu badakizu gehiago, da, sartzen bagara bide luze horretan besteena imitatzen bakarrik, nik uste galtzen ari gara beste aukera bat dela, gure bide propio beste batzuk, bestelakoak, ze kapaz gara gu olako datu base erraldoiak, kapaz gara gu asumitzeko ekologikoki horrek duen impactua, kapaz gara asumitzeko, bueno, ondori hori guztiek, orduan hor beste bide batzuk ere irekitzen dira, ez? Nik uste dut kombinatu beharko direla, eta batzutan, esaten genuena, ez? Koldok esaten zuena goizean bere horretan, irabazi galdu horretan, gauza bat izan daiteke irabazi eta galdu aldi berean, baino estrategia da garrantzitsuena da. Hemen zerbait galtzen badugu, lasterketa honetan, irabazten ari gara beste zerbait herri bezala, estrategia bezala, pos, hor kontuan hartu beharko dira, ez? Batzutan, digitalizazioarekin lehen esan dudana, ez? Hartu gara, laster bide horretan, pentsatu gabe. Eta batzutan, nire sentsazioa da, adimen artifizialen bide honetan, ez ari garen gauza bera errepikatzen. Eta igual behar dugu pausatu eta esan, zer behar dugu, indarran neurtu, noragoaz, eta, bueno, guk ere pixka bat manejatu denbora horiek, ez? Nik hor kokatuko nuke hausnarketa pixka bat irekitzeko eta dos esan duzunarekin. Gauzatxo, izkuntzaren inguruan, eta hitu. Arduratzen nahuen gauza bada. Ea, ikertzen ari gara edo dira itzulinguru izeneko proiektu batean, soziolinguistika klasterran bitartez, Euskal Herriko Unibertsitatea ari da, hezkuntza sailare parte hartzen ari da, Osakidetza ere bai, komunikabide batzuk ere bai. Nola, itzultzaile neuronalek egin dezaketen, lagun dezaketen Euskararen bizi berritzean. Irailaren 11an aurkeztuko dira ondorioak, eta ez dute zer aurreratu nahi, baina bai ikusten ari garena da, hezkuntza munduan bai lagun dezaketela. Esan nahi dut. Gure realitatea, gure ikastetxea Bilbon kokatua dago, eta familia gehienek ez dakite euskaraz. Orduan, ikasle askoren euskara maila hobetu da, guri esker, bertan dituzten irakaslei esker, egoera bakarra euskaraz hitz egiteko, gela da, eta gela nago eta bost ikasle daude, eta ze tarte hartzen dugu beraiekin hitz egiteko, eta feedbacka emateko, eta eurek guri euskaraz... Egunean zehar zenbatzen badugu, ez da inbeste. Dere eduko ikasle batek, bere esna dagoen, orduen euneko 15 urtean ematen du bakarrik euskara jasotzen. Euneko 15. Dere eduko batek, zenbatuz bestelako ordu guztiak. Eta ordu horiek gustatuko litzaidake, ia ze nola jasotzen dituen, ez da? Orduan, ikusi dena da, edo ikusten ari garena da, zuk ikasle bati ematerakoan horrelako itzultzaile neuronal bat, adibidez, ekonomiako lan bat eskatzen diozu eta
Lehen, adibidez, ba, el correora edo el diario baskora jotzen zuen, ba, KPI-aren inguruko datuak bilatzera edo eta gero aurkezpen bat egin behar zuen, ezta, gelan, guztien aurrean. Ba, ikusten ari garena da, beraiek, azkenean, euskaratzerakoan, beraien euskara mailarekin 15 urteko ikasle horrek, bueno, ba, beraien mugak zituzten, beraien hiztegia zeukaten, ezta? Eta orain, joaten dira Alemaniako egunkari batera, joaten dira Berriara, joaten dira El Correora, joaten dira Frantziako beste egunkari batera. Hori dena itzultzen dute eta itzultzaileak, bueno, badauka maila bat, badauka aberastasun bat, badauka hiztegi oso txukun bat eta badoaz ikasleak euren diskursoan hiztegi hori txertatzen eta astiro euren hiztegia hobetzen doa. Astiro. Guk ez daukagu denporarik 25 ikaslei den alboan egon bakoitzari 15 minutu beharrezko 15 minutu hoiek egunero emateko. Eta horrelako tresnekin ba badirudi esango dut gauzak astiro aurrerantza doazela eta laguntzen dutela. Nik beti esaten dut bere momentuak izan ditu dala bebai, eh? Hasieran, flipatutan nengoen, zelako aukerak, gero izan dut pixka bat, kontu honekin, ezagutzerakoan atzean zer dagoen, uste dut Abelek esan duen pendulo horrekin nire aurrera atzeran abiela, eta beti bezala orekan egongo dala, gakoa orekan egongo da, offline eta online denborak izango ditugu, baina ni konbentzituta nago, hau ondo erabilita, egokia izango dela gure ikaslentzako. Eta horrekin lotuta anekdota bat, ez? Gero hizkuntzarekin aunitzetan joten gara hiztegitara eta hizkuntza idatzira. Hori bezain garrantzitsua da ez idatzia dena. Batez ere digitalean. Eta beste anekdota bat, bakizu Gabarra, bueno, zer izan den hau, ez? Gauza da nola erabiltzen dugu, baina datu baseoietan dagoena da beste kontu bat. Eta alborapenekin lotuta hori norbaitek elikatu du, norbaitek pentsatu du ze sartu hor, eta hor daude utxun eta alborapen batzuk. Esan genuen, eiko du froga. Venga, eskatuko diogu irudi bat, hor gure kasuan, bakizu irakasle.eusekin, kopailu dugu, betxan GPT laugarren bersioa, gu gomendatzen dugu hori erabiltzea zergatik, berez babestua delako eta Microsoftek esan duelako datu horiek ez direla inora eramango, makina ez duela hilikatuko eta hori hortan geldituko delako. Bueno, etikoki momentu honetan erabiltzeko dugun aukerarik egokiena. Eta horre esan genuen, eskatuko dizkigu irudi batzuk, eta esaten genuen, eta horrei euskaraz hasi da egiten. Eta, bueno, ez da goza bera, baina ari da. Eskatu genion, Marijaia Gabarran, eta justo pasatzen denean itxasadarrean Dora Salazarren zirgariak estatuen parean hitz egiten dute. Hori izan zen prompta. Gabarra rapatu zuen. Ez zuen rapatu Marijaia, inondik inora ere, probatu gune ez dakitzen. Marijaia konzeptualki ez da existitzen datu base horietan. Dora Salazar dela artista ezaguna hori ez zen existitzen eta zirgariak ere ez. Esan nahi dut. Hizkuntza horretan idatzia bai, baino ez dezagunaztu hor badela beste simboliko handi bat elikatu beharko dena gurea den horretatik, ze bestela ez da etorriko. Orduan, erabilera bai, baino diseinua ere bai, eta ze datu eta nork eta hor daude alborapenak egongo dira. Horre ere arreta jarri beharko dela.